Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez, unat magazinera, gaur asteartea dugu maiatzaren 23 eta gaurkoan betiko lez bi elkarrizketa izanen ditugu hemen magazinean bertze edukiez gain. Lehenik eta behin, Koldo Amatriarekin egonen gara, Gamazadaz solasean izan ere, elkarte andara batek plataforma berri bat sortu dute, Gamazada 130 izenekoa, hain zuzen ere, Nafarroan hain garrantzitsua izan zen gertakizun horren 130 urte hurrena delako. Koldorekin egonen gara solasean, bai alde batetik Gamazadaz beraz, eta baita ere, horren urte hurrenaren karietara antolatu duten egitarauaz datozen hilabeteetarako. Bigarren elkarrizketan berriz, Labeko kide den Oier Osinagarekin egonen gara solasean, izan ere, duela egun gutxi berria izan genuen Labek hauteskunde sindikaletan, Nafarroko administrazioko hauteskunde sindikaletan, garaipen argia lortu zuela 77 delegatu sindikal eskuratuz. Berak, Oierrak, kontatuko dugu nola izan zen, kontu hau zergatik den garrantzitsua eta nola egin duten halako garaipena izateko. Guzti hori baino lehen, nola ez, hasiko gara magazinaren edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1707 urteko maiatzaren 23an, Carolus Linnaeus edo Linneo, suediar botanikaria eta sailkapen zientifikoaren sortzailea jaio zen. 1823an, San Luisen 1.000 semeak Madrilen sartu ziren inongo eragozpenik gabe. Fernando Zazpigarrenak absolutismoa berrezarriko zuen ondoren. 1929an berriz, The Carnival Kid estreinatu zuten Mickey Mousen lehen marrazki bizidun hiztunak. Eta 2004an, Parisko Charles de Gaulle aireportuko 2E terminaleko sabaia behera etorri zen 6 hildako eraginez. Goazen ere agenda kulturalarekin. Asteartean Mikel Zabaltzaren heriotzaren oroitzapen azterketa antropologikoa Lera Ikerguneko Txuri Oio eta Carlos Irujoren eskutik atxaldeko 7etan Laban. Aitor Peskadorren eskutik Nafarroaren historiari buruzko Judioz y Mudejares hitzaldia, atxaldeko 7etan Burlatako Axular kultur elkartean. Animalia domestikoak eta Lurraz beste liburuaren aurkezpena eta jarraian solasaldia Esti Martinez eta Garazi Arrula egileen eskutik. Uxu Errei aurkezle izanen dugu eta dena atxaldeko 7:30 Karrikiri elkartean. 2023ko maiatzaldian Lur Ilaundun loreak liburua aurkeztuko dute, Txomin Egui liburuaren idazleak Ines Castilla aurkeztuta eta Jose Miel Bidador poesia taldearekin batera, atxaldeko 7:30 Nafar Ateneoan. Asteazkenean, Azpimarrak Nere Baldaren liburuaren aurkezpena. Uxue Razkinek aurkeztuko du eta egilea bera ere bertan izanen da, atxaldeko 7:30 Karrikiri elkartean. Hortzegunean Zaldiko Maldikoren irakurle taldean hitzordua Josean Agirreren Solteroen dantzalekuak liburuarekin, atxaldeko 7:30 Zaldiko Maldikon. Itziar Ituño aktorea biltokin izanen da atxaldeko 7:30 Pertsona eta pertsonaiaz solasean. Kantu eta hitza musika zikloaren barne, Lumi taldeak kontzertua eskainiko du Oko Andre Maria plazan atxaldeko 8etan. Hortzira arean, iritsi da azkenean irrikaz itxaroten ari ginen Alarma deitutako Sutagarren diska berria, ameka kantaz osaturik eta 60 minutuko inguruko iraupenarekin. Totemaretoan atxaldeko 8etatik aitzinera. Eta larun batean, maiatzaren 27an, ospatuko dute Alde Zarraren eguna auzoko hainbat txokotan, egun osoko egitarauarekin, kalejirak, ikuskizunak, kontzertuak. Argi Berdea Arbizuko Gazte Asanbladak 58. urte hurrena ospatuko du eta horretarako egun osoko egitaraua antolatu dute. 8:30 aitzinera elektrotxaranga eta 8:00 aurrera Zetak, Raimundo Elkanastero, Eskabidean eta bertze hainbat taldek kontzertua eskainiko dute. Eta Bal Folk Lolita, Del Monteil, Aiaral eta Areta Lorea musikarien eskutik Hortzadar elkartearen egoitzaren aurrean Deskaltzos kalean atxaldeko 7etan.
Eta ikus dezagun, gaurko egunkarien azaletan zer dugun. Diario de Notiziasekin hasiko gara, argazkian, berako kalteetatik kendutako hondakinak. Izenburuan, berako eta lesakako urrerauntziak 185 etxe bizitza, 95 ibilgailu eta 50 saltoki kaltetzen ditu. Foru gobernuak hondamendi eremu izendatzeko eskatu du. Aseguruen konpentsazio partzuergoak 4 milioi baino gehiago kalkulatzen ditu eragindako kalteak. 107 kalte ordain eskaera egin dira 97 beran 8 lesakan eta 2 Gipuzkoan. Baitere 5 errepide kaltetu dira. Eta bertze berri batean, Laura Aznalen hitzak, gobernuan sartu ala ez, erabakigarria ez da hori. Diario de Navarran berriz, Bilduk eta Geroak pai torpedeatu dute hauteskunde programetan, horixe lerroburuan. Zurekin Nafarroak itunpeko sarea ezabatuko luke eta Bilduk ikastolak bakarrik salbatuko lituzke. Argazken berriz, beran egondako kalteak eta izenburuan, bera eta lesaka 5 milioi kaltetan. Bertze berri batean, Nafarroa da pobrezia tasa txikiena duen erkidegoa. Gara egunkarian, lerroburuan auzitegi konstituzionaleko fiskaltza bateraguneko epaiketa errepikatzearen aurka. Bertze berri batean eta argazkian pentsionisten borrokak. Izenburuan, 1.080 euroko gutxieneko pentsioa eskatzeko martxa Gasteizerako bidean da. Berri gehiagotan, aukeratua banaiz, lehen deia sagarduiri egingo diot, errandu Jose Ignacio Asensiok. Eta EH Bilduk Berriozarren berriz ere alkatetza lortzea bilatuko du, saia zen itzal luzea gora bera. Berri egunkarian, Euskara kanpainan, hizkuntza euskakizunei buruzko eztabaidan katramilatuta, horixe lerroburu nagusian. Euskara sustatzeko eta ikasteko, trabei aurre egiteko proposamenak bigarren lerroan gelditu dira. Epaiei buruz jarrera ezberdina nabarmendu dute alderdiek. Argazkian berriz, Greziako lehen ministroa eta presidentea. Izenburuan, Greziako eskuinak bozak egin nahi ditu berriz ere. Hauteskundeak aise irabaziarren, Kiriakos Mitsotakisek uko egin dio gobernua osatzeari eta gehiengo osoa lortu nahi du. Berri gehiagotan, pribatutasuna ez babesteagatik 1.200 milioi euroko isuna jarri diote Metari. Eta akitzeko Euskal Herria irratia, berri nagusian Eduardo Santos kontseilariaren hitzak. Heldu den legealdian ere gobernu aurrerakoia erdiesteko bidea markatu nahi dugu. Zurekin Nafarroako ordezkaria da Eduardo Santos, 3 parlamentari ematen dizkiete, batez bertze inkestetan. Joera markatzen dutela esanen nuke, gora egiten ari gara, benetako emaitzak igandean ikusiko ditugu, dio Santosek. Alboko berrian, Navarra Sumak euskararen ordenantza urratu zuen botilloiaren aurkako kanpainan. Eta azkeneko berrian Euskal Herria irratian, elak burlatan lan istripu batek eragindako azken heriotza salatu du. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur egunaren hasieran eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Hodei ugari izanen dira eta noizbehinka euri txikia eginen du batez ere ipar partean. Atxaldetik aitzinera ezegonkortasuna areagotu eginen da eta zaparradak mardulagoak izanen dira. Horrez gain zaparradak trumoitsuak izan daitezke eta barnealdean ere botako ditu. Temperatura maksimoetan aldaketa handirik ez. Goizean goiz mendebal ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, eguerdian iparraldera aldatu eta indartu eginen da. Eta bihar, asteazkenean, goizaldean giro nahasi xamarra izanen da, oraindik eta ekaitzak izan daitezke bereziki Kantauri isurialdean. Egunak aitzinera egin ala euria urriagoa izanen da, baina zerua lainotuta egonen da. Azken orduetan berriz ere zaparrada batzuk bota ditzake, bereziki Nafarroan eta Pirinio inguruan. Iparraldeko haizea ibiliko da eta atxaldean Ebro ibarrean zakartu eginen da. Temperaturan aldaketa handirik ez da espero. Gaurkoan, errandugun moduan, geldialdi txiki bat eginen dugu, hauteskundetaz, ja burua, goitiraino
dugu, leporaino hauteskunden kontu horiekin, politikari proposamen eta denetik ezagutzen, gaur pixket hori aparkatuko dugu, eta historia gehiez hariko gara solasean, izan ere, Gamazada 130 plataforma sortu berri dute, elkarte eta pertsona ezberdinen artean, hain zuzen ere, Gamazadaren 130 urteurrena ospatzeko, edo horren arira ekitaldi ezberdinak egiteko, eta bertako antolakuntzako kide bat ezagutuko dugu, Koldo Amatria, hemen gehiagotan egon dena, bertze kontuez solasean, historia kontuez, hortzen ez, Luzaide inguruetan egindako monumentuaz eta historia eta solasean, baina gaurkoan Gamazadaz. Solasteko ekarri dugu, beraz, lehenik eta behin, Arratsalde on Koldo eta mil esker, gure egoteagatik. Arratsalde on eta mil esker zuei, eta egun hauetan, zuk esan duzun bezala, hauteskundearekin batera, hau gure aurkezpena pasatu da pixka bat isiltasunean, eta momentuz ez da nabaritzen, antolatzen ari garela ekitaldi potente batzuk, antolatzeko 130. urteurrena, Gamazadarena. Gaur izanen dugu aukera, solasteko lasai ederrean horretaz. Aipatzen genuen Koldo, lehenik eta behin, Gamazada 130 plataforma sortu duzue. Nondik dator, nork osatzen duzue, konta eguzu pixkat plataforma? Hor elkartu gara talde batzuk Nafarroako eta baita ere Bizkaiako eta Gipuzkoako taldeekin ospatzeko eta antolatzeko merezi duen moduan 130. urteurrena. Adibidez hemen Iruñekoa edo Nafarroakoa noain persona batzuk, nire buruan momentu honetan pixka bat Horreaga Fundazioa, baita ere kontatu dugu pixka bat Peinekin kolaborazioarekin eta beste taldeekin baita ere. Nabarralde Fundaziokoak, egon dira, pentsatzen dut. Eta gero ja persona batzuk eta baita ere, eskatu dugu norbaiti edo persona batzuei eta bere laguntza edo emateko, eta hien artean dago bere laguntza eman digute, adibidez Nafarroko parlamentuari presidentea, Unai Ugalde, eta baita ere parlamentario batzuk, eta gero baita ere alkateak, zinegotziak eta hori, eta hor daude, bultzatzen eta pixka bat zabaltzen gure proiektua. Karo, urte hurrena Koldo ez dakit zehazki zein den, zeren Gamazada ez, gertatu zen, edo behintzat data horiek erabiltzen dire, 1800 eta 93, 94, orduan ez dakit zein den ez, justo efemeridea, justo urte hurrena? Ez que bi urteak dira. Lehen, 1893an, Nafarroan eta segidan izan ziren Bizkaian eta Gipuzkoan. Nafarroan izan zen herri mugimendua oso potentea, eta gero zabaldu zen Bizkaiara eta Gipuzkoara, eta hori izan zen San Rokada. Eta, ongi esateko, esan behar genuen Gamazada eta San Rokada. Baina, hori, konkretuki, Nafarroako Gamazada izan zena, Gamazada esan dugu. Dena den, leku batzuetan agertzen da, leku propaganda batzuetan agertzen da Gamazada eta San Rokada. San Rokada izan zen oso gogorra, Guardia Zibilak 3 edo 4 persona hil zuten, eta holako bat. Solastuko gara orai pixkat horretaz, izan ere Gamazada, Nafarroako historian eta Nafarroako identitatean ikuste dut ez, data eta gertakizun nabarmena dela. Zer gertatu zen, urte horietan halako garrantzizko urte hurren bat izateko, zer gertatu zen 1893 eta 1894? Urte hortan 1893an zegoen Madrilen ministro bat Gamazo ospetsua, eta hortik dator Gamazada izena, eta berak nahi zuen kendu foruen Nafarroko foruen gelditzen zena.
ja mostuz, mila sortziehun eta berrogeita bat urtean, ja Nafarroa izan utzi zuen erresuma izatea eta aldatu zuten provintzia bat, Espainiako provintzia bat bezalakoa. Ordu arte deitzen zen Reino de Navarra, Bai. Nafarroko erresuma. Eta zen bazukan bere gorteak, bere txampoina, Bere txampona, baita ere. Eta orduan, biltzen ziren foruen arrastoak, edo, pizka bat foruen, eta principalki hogasunarena. Eta gamazo ospetsuak nahi zituen kendu, giltzen zena, nahi zuen kendu eta Nafarroa beste provintzia, Espainiako provintzia bezalakoa izatea. Orduan, Nafarroan, bai, ez genuke esango eskerrak eta eskuinekoa, baizik eta, herri mugimendu guztiak altzatu ziren horren kontra. Izan zen hain potentea, momentu batean, Madrilen pentsatzen zuten, laugarren karlistada edo matxinada prestatzen ari zela hemen Nafarroan. Eta orduan, hain gogorra izan zen Nafarroko erantzuna, atzera bota zuten Gamazoaren proiektua. Hau zen, Koldo funtsean, botere ekonomiko kontu bat, ez? Eta hortik haratago baitaren nola ez, eskumen kontu bat, ez, identitate kontu bat, baina, jokoan zegoena momentu horretan, Nafarroak kontrolatzea, ez, bere ekonomiaren zati bat, edo ez? Pixket, hori zentralizatu, edo Nafarroan geratzea. Hori ja, 1841 urtean, desagertu ziren gauza pilo bat, hori esan dugun moduan, hori txamponarena, miliarena, eta mugak eta bar, desagertu ziren, eta Gamazoak nahi zuen Nafarroa beste provintzia bezalakoa, Espainiako provintzia bat izatea eta kito. Kasu horretan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, hor ere, ez zegoen apenas eskumenik, autonomiarik garai horretan? Hori izan zen ezberdina, eta haiek horrezegatik sortu zen geroago Sanrokada. Haiek ikusi zuten Nafarroako eta nahi zuten baita ere, elkartu zen Nafarroarekin bere errebindikazioak egiteko baita ere. Holako bat izan zen pixka bat ezberdina, eta nik ez dut ezagutzen asuntoa izan zen, baina eta horrezegatik etorri ziren Kortesera, etorri zirenean Madriletik diputatuek, etorri ziren, ospetsua da hau Sabino Arana, eta aurkeztu zuten bere elkartasuna Nafarroarekin, eta egin zuten ikurriñaren, nola esango nuke, asuntoa, aurkezpena edo proiektua, eta baita ere Nafarroko diputazioak berarekin elkartu zen, Sabino eta bere lagunekin. Eta egon ziren hori Kortesen, besteekin batera, ongietorria ematen Nafarroko diputatuei. Hortan sartu baino lehen pixkat nola eragin zuen gamazada honek baita ere euskal imaginario horretan, zer da zehazki gertatu zena Nafarroan, hau da, badugu Gamazo ministroak erraten du, aizue, Nafarroa, bazuen ogasun eskumen hori ere bai ezabatzen dugu, eta denak berdin geratzen zarete, eta Nafarroan erreakzioa. Reakzioa, izan zen, alde batetik diputatuen mugimendua, bere protesta Madrilen, Kortesetan, eta baita ere, gero, Nafarroan, herri mugimendua, manifestazioak eta pilo bat, adibidez, etorri zirenean Madriletik,
Castejonen, trena, etortzen ziren trenez, eta orduan geltoki guztietan geldiarazi trena, markatu, eta hor zegoen Nafarroko Orfeoia, Gernikako Arbola kantatzen, behin eta berriro, hori Castejonen, Tafallan, noski Iruñan, milaka eta milaka persona leku guztietan, no? Eta gero, baita ere, laguntza emateko edo, laguntza emateko, bildu ziren sinadurak Gamazo edo Gamazoaren legaren kontra. Pentsa, 120.000 sinadura elkartu ziren Nafarroa osoan. Badago liburu bat, el libro de honor de los navarros, hor agertzen diren, izenez izen, eta herri zeinek sinatu zituzten manifestua Gamazoaren kontra. Azkenean, erreginaren ordez, Luisena Cristina, Espainiako erreginaren ordez, eta atzera bota zuen Gamazoaren asuntoa, eta horrela gelditu zen gure ongasuna. Claro, afer hau garrantzitsua da, erranen nuke koldo bi konturengatik batez ere, bat, praktikan, atzera bota zelako lege hau, eta kasu, konturik garrantzizkoa da, zeren ez bazen atzera bota izan lege hau, ez balitz bota izan atzera, orain non egongo ginateke, ez? Hori ere pentsatzekoa da, erran nahi dut horre, ez bazen egon garai horretan oposizio handi bat, igual Nafarroak gaur egun ez zuen, ez? Apenas izango eskumenik, foru nolabaitera autonomiarik, eta beraz ere apenas identitaterik, ez? Nafar gisa. Hori desagertzea zegoen, gure identitatea, hori izan zen, azken arrastoan, eta hor zegoen, eta mantendu behar zen, eta mugimendua Nafarroan izan zen oso potentea, eta azkenean Madrilekoa atzera bota zuten. Izatez, atera zitzaion Gamazori jokaldia justo al revés, ez? Hora nahi zuen autonomia ezabatu eta egitu zuena da autonomia bera indartzen. Indartzen, eta hor atera zen beste mugimendu bat egiteko hori ospetsua Forum monumentua, no? Forum monumentua, hartu dezagun gai hori. Hau da, botatzen da atzera Gamazoren legea, eta orduan hasten da Forum monumentuaren aldeko mugimendu hori? Bai, hori izan zen, herri mugimendua baita ere zen, eta ez zuen parte hartu Nafarroko diputazioak edo parlamentuak, parlamentuak esan du, eta orduan diru bilketa izan zen, lortu arte kopuru egiteko monumentua oso garestia izan zen, urte desente pasatu ziren, hori egiteko, eta hor dago, eta bere txafla ospetsuarekin gu gaurko euskaldunak, eta bar. Beste mugimendu bat oso importantea, kuriosoa, zen eta hori lehen komentatu dut, leku guztietan abesten zen Gernikako Arbola. Hori izan zen, momentu hortan Euskal Herrioko himnoa, erreserkian, eta leku guztietan bai euskaraz eta baita ere erderaz kantatzen zen. Moldatu zioten letra bat, kantatzeko euskaraz eta erderaz, eta abestu zen hori Tuteran, Castejonen, Tafallan, Nafarroan behin eta berriro. Eta gero, Gernikakoaren monumentua abestia oso zabala izan zen garai hortan. Koldo, emakume horrek ere baduela gainera bere historia, ez? Hau da hor modelo hori izan zena, ere badu bere atzean kontua. Bere historia txiki bat, eta egiteko baita ere berari izango nuke monumentu bat zen, eta izan zen
eskultorearen amantea, berarekin bizitzen, eta bueno, eta badakigu baita ere Nafarroako sozietatea erreakzionaria izan zen, eta orduan marginatu zuten emakumea, egon zen kanpoan bizitzen, eta bueno, nik uste dut pobrezia bizi izan zen, eta hil zen uste dut. Eta orduan, bueno, kaso kuriosoa da, emakume ederra eta gaztea eta bere semearekin, eta bueno, egiteko monumentu bat, gutxienez, gogorazteko zein zen emakumea eta hor dagoen emakume. Inoiz ez da inauguratu. Oraindik dago inauguratzeke. Inauguratu, bai. Eta orduan, naiz eta hori, eta gero hemengo agintariek, komien artean, frankismoaren garaian edo beranduago, nola onartu zuten eta erderaz esango genuke el poder fagocita lo que le da la gana, no? Momentu batean, nola Bartzinak antolatu zuen eta jarri zuen bere ondoan garabi bat igotzeko, ikusteko goitik behera monumentua, osea, kontradiktorioa da, eta hor jartzen du gaurko euskaldunak, eta imaginazazu Bartzina gaurko euskaldunak esaten, pues hori, eta hor dago, eta mantentzen da, inauguratu gabe, eta, bueno, kuriosoa da, eta beti dauka bere puntua, hor dago monumenta, eta inork ez du hartzen bere kausa inauguratzeko, eta, bueno, mantenduko dugu horrela. Gero, ez dakit justo alderdiak ze postura izango duten, monumentu horrekiko, gainerraren justo hor parlamentu aurrean dago, sare asate pasealekoan, arra dut, toki ezin zentrikoago batean, pentsatzen dut, EH Bildu eta geroa bai batek, ez dakit, bere lagun edo bere ondoko monumentu kontsideratuko dutela, aipatzen denen Bartzina batek, eta UPNek baitere. Gero PPek eta PSOE bateko, eta inguru horretako jendek, ez dakit ze begirekin begiratuko duten monumentu hau. Hombre, hor dago betiko, dizuk esan duzute UPNekoak, PSOEkoa, eta hor daukagu beti gora edo Iba Navarra foral y española, orduan, onartzen dute foruak, baina ja Espainia barruan, da gauza bat, ezberdintasun bat besteekin, baina bugara denak Espainiarrak, eta orduan, ondokoak, Aragoikoak ez dute bere forua, baina Arabakoak bai dute, eta orduan nik hortik ikusten dut asuntua, mantentzeko bai Iba Navarra foral y española, hor dago. Eta, gauza bat, pixka bat hori itzultzen herri mugimendua, zegoen gauzatxo bat urtero Montagudon bat dute bere paloteado, eta urte honetan egin zuten ospetsua paloteado de Monteagudo, eta izan zen hori buruz eta esaldi batzuk oso gogorrak, dute Espainiarentzat. Si fuese necesario, pediremos a alaveses, vizcaínos y guipuzcoanos Hain zuzen ere, baut, hemen patuta, para hacer una guerrilla, eta ez dakizet, y que siempre hemos estado unidos, las 4 provincias, bueno. Bai, hemen txen badu justu egin zuzere, Joseliko Jarautaren bertsoak, eta hor erratzen du, vivan las 4 provincias, que siempre han estado unidas y nunca se apartarán, aunque Gamazo lo diga. Hor badago, ez? Eta hausen ari gara solasean, Nafarroko herriberan, nola bitere egindako bertsoa. Monteagudo, hor dago txoko batean, eta atera ziren, eta zabaldu ziren asko, eta asko kopla horiek. Kuriosoa da beraz, ulertzea gamazada orduen ez bakarrik
Nafarroako autonomiaren aldarrikapen gisa, ez? Eta pixket hori suspertzen duen mugimendu gisa, baizik eta baita ere pixket Euskal Herriko imaginario hori edo txertatzen duena, aipatzen ditugun bertso hauetan ikusten den gisa, aipatzen zenuen, ez? Ikurrina hori nola ekarri zuten, eta bueno, Sabino Arana eta hemendik ibili zirela, eta bertzea, monumentuan aipatzen zenuen, patzen duela, zehazki, gu Euskaldunak edo alako zerbait. Bai, hori da, hor dago asuntoa, eta, bueno, pues hori nola modu batetik edo bestetik, pues, estaltzen dute, no? Edo nahi dute estaltzen eta ahaztu. Baina, bueno, pues, saiatuko gara, pues, guk errekuperatzeko eta gure memoria historikoa ez da bukatzen 1926 urtean, baizik eta daukagu memoria historika aspalditik, eta hori berreskuratu behar dugu derrigorrezkoa. Gugi ezagutzeko gure historia, eta nondik etortzen gara eta nora joango gara. Koldo, pixket ekarrita gamazada gaur egunera, aber ulertzen den galdera, zer errango zenuke dela gamazada gaur egun, ez? Zer deitzen alko genuke, ez? Gaur egun gamazada bat dela, segitzen duela nola baitere golako, ez? Aldarrikapen horrek. Pues oso zaila da, no? Esatea zer izango zen orain gamazada bat, no? Izan dugu momentu batzuk desagertzea zegoen hemengo autonomia eta gero Madrileko eta Nafarroko, baina Espainiako botereak egin zuten la mejoramiento del fuero ospetsua eta ematen du berriro izaten dugu, ez dakit, el colmo la foralidad, baina hori ez natu behar dugu eta hori eta guk errebindikatzen dugu hori autonomia ez gure soberania osoa Nafarroko eta lurralde osokoak. Hor dago eta nola, hor daude partiduak eta jendea eta nola zoritxarrez bakoitzak bere aldetik. Hala ere, Koldo, erraten alda, orain 2023 eta markatu, 19. mendean baino eskumen eta autonomia gehiago duela foru erkidegoak? Nik uste bai, orain dela 100 urte baino gehiago noski daukagu, baina hori beti daukagu, Espainiako konstituzioan, artikulu batzuk, badakigu momentu batean, martxan jar dezakete eta gure autonomia moztu. 8. artikuloa, 155 eta batzuk, eta orduan, beti daukagu Damoklesen espata gure gainean, eta pasatzen bagara hortik, badakigu zenbat aldiz parlamentuko legeak egin dute errekursoa Madrilen eta moztu dute, eta horrezegatik gero eta gehiago eskatu behar dugu gure soberania, guk izateko gure nagusiak, eta ez dependetzeko hori Madrilektik edo. Aritza petxatzen, UPN batek, Koldo, aldarrikatzen du garela Nafarrak baina Espainiarrak, baitere? Bai, haiek ez dira mozten eta hori lehen esan dudan bezala, gora edo biba Navarra foral y española, no? Eta esaten dutenean Navarra sola ez dugu nahi joatea Baskongadeekin, no? Baizik eta Espainiarekin, Navarra sola, eta orduan ez da sola, baizik eta Madrilekoa. Nik ez dut ulertzen hori, nosotros somos solo navarros y españoles, no? Hor dago, kontradikzio handi bat, baina mantentzen dute diskurtso hori.
Bueno, Koldo, kontu kontari hementxen, baino afera da. Gamazada 130 plataforma sortu duzuela, eta pentsatzen dut honekin, egitarau zerbait antolatuko duzue, hitzordu ezberdinak izanen ditugula, aurten pentsatzen dut, beraz, konta iguzu, ez dakit, zer tokatuko zaigu, zer izanen dugu aurten? Bueno, pues azteko daukagu ja bihar, ez 25, maiatzaren 25, irekitzen da erakusketa bat. 4 artista egin dute bere marrazkiak edo bere obrak, momentu batzu, Gamazaren momentu batzuekin, eta guk aurkezten dugu obra hori eta bere azalpena historikoa. Dira 4 artista, Fidel Azkoaga, Javier Etayo, Tasio, Erlantz Esteban eta Martin Txalzueta. Bakoitzak 4 lanak aurkeztu dituzte eta haiek bakoitzak aspekto ezberdinak. Eta paneletan agertzen da pixka bat didaktikoa historia, Gamazadaren historia. Hori azteko gero, hurrengo hilabetean, ekainean, daukagu hitzaldi ziklo bat, eta, hemen daukat, ez esateko memoriaz, Kondestable Jauregian, ekainaren 13, 15, 20, 22, 27, 28, haien artean daude Emilio Majuelo, Mikel Sorabren, Amaia Álvarez, José Luis Nieva, Xavier Irujo eta Roldán Jimeno. Eta bakoitzak bere historiko zati bat edo aspektu bat edo Gamazadaren inguruan, beti. Dena Gamazadaren inguruan. Baita ere, unibertsitate publikoan izango da ekitaldi bat, jornada bat, eta el Departamento de Historia del Derecho. Eta artean, Roldán Jimeno, Berriro, Amaia Álvarez, Mikel Izarraga, eta hori izango da, baita ere ekainean. Luego, baita ere, Arantz Amezagak ingo du bere liburuaren aurkezpena, berak idatzitu liburu bat Gamazadari buruz, baina novela historikoa. Eta, esan dugu erakusketa, gero erakusketa izango da beste leku batzuetan. Adibidez daukagu ekainaren azken egunetan Noaingo batailaren egunetan, jarriko dirugu hor erakusketa. Baita ere, hitz egin dugu egiteko ekitaldi batzuk parlamentuan, eta dago dena onartuta, baina orain nortzuk sartuko dira parlamentuan. Eta orduan hori izango da, edo horrela nahi dugu, baita ere hori erakusketa eta parte hartuko dute Iruñeko Orfeoia eta Donostiako Orfeoia, ekitaldi batean. Eta baita ere, konprometitu dira hortzadar dantza taldeak egiteko berriro leku batzuetan, Nafarroko edo Euskal Herriko leku batzuetan, Monteagudoko koplak, kopla osoak. Ezagutzen dugu, 12 edo 14 kopla irauten du, txorabera ordu bat edo. Eta baita ere, ekainaren 4 egingo da elkartaratze bat Foroen monumentuan. Hori da, zergatik ekainaren 4,
hori izan zen, ekainaren laua izan zen lehen manifestazioa 1883an, hemen Iruñan. Eta ja, horregatik egingo dugu, eta hor, espero dugu egoteko hor, haber nola dagoen asuntoa hor dudan, representación institucional, parlamentoarena, bai esan ziguten, baina, ja gero baita ere, udalekoak, baina, aldaketaren egunak ez dakiku azkenean nortzuk izango diren ala ez. Eta izango dira taldeak, dantza taldeak, herri mugimenduak. Konbokatu dugu egiteko lehen kontzentrazioa. Eta baita ere, ja gero, herrietan zehar, ibiliko da hori, Dantza taldea edo? Ez hori, erakusketa. Erakusketa. Erakusketa izango da, egin behar dugu hori zerrenda bat, eramateko lekuetetik bestera, urtean zehar, eta horrengo urtean baita ere. Eta ja gero, zeratuko gara gu laguntza emateko herriei egiteko bere lekuan nahi dutena, laguntza dute egiteko zerbait. Adibidez egiten ari dira orain Tuteran, gurekin batera, Beterri eta beste taldeak antolatu dute zerbait hor. Eta uste dute ez zaite usten ezerrez. Edo zein kasutan, informazio gehiago pentsatzeu sareetan bilatzen alko dela, pixket adi egon, aipatzen genuen, baitzaldi zikloak erakusketak, ere erakusketa hori herri-zerri kontzentrazioak, kontuan dana bat, Gamazadaren 130. urte hurreuna ospatzeko, aipatzen genuen ez, elkarte eta pertsona handana bat, elkartu dira. Honetan, hau pixket berriro ere aldarrikatzeko, Nafarroaren eta ere Euskal Herriaren historiaren data eta gertakizun nabarmena, Gamaza da, eta merezi du, pixket ezagutzea, gu gaurkoan horren argazki txiki bat bakarrik jaso dugu, hain zuzen ere, plataforma honen kidea den Koldo Amatrearen eskutik, gaurkoan hemen utziko dugu, baina guk ere, xaloatik, gonbitea, hortzen ekitaldi horietan parte hartzeko. Koldo, bilesker handitz, gaurkoan gurean egoteagatik. Zuei, eta horrengo arte, esango duzue notizia berriekin hori konketuki ekitaldiekin. Kainaren 4 horretan nor agertzen den, ze parlamentari edo ze ordezkari. Bilesker handitz. Guzti gonbidatu ditugu, hor daude. Ikus ditzagun, Iruña herriko udaletako albisteak. Berriozarren, maiatzaren 27an, larun batean, Berriozarren eguna den edizio berri bat ospatuko da. Egun honen helburua herritarrak kultur, kirol eta jai jarduera ezberdinen inguruan biltzea da, gehienak herriko alkate eta kolektiboak egindakoak izaten dira. Programazioaren barnean kaldereteak eginen dira basoa pasealekuan. Eta Iruñeak 60 jarduera baino gehiago planifikatzen ditu hiri irisgarri eta oztoporik gabeko gisa bikaintasuna lortzeko. Udalak irisgarritasun integralaren lehenengo plan estrategikoa amaitu du, eraikinak, espazio publikoak eta udal zerbitzuak hobetzeko proposamenarekin. Horrez gain, garapenerako nazioarteko lankidetzako eta garapenerako hezkuntzako eta herritartasun orokorreko proiektuei laguntzak emateko 3 deialdi egiteko epea ireki da. Udalak 1.500.000 euro bideratuko ditu aurten garapenerako nazioarteko lankidetzaren udal programa horretara. Eta azkenik Iruñeko udalak harrera egin die ijituen komunitatearekin esku hartze sozialean espezializatzeko ikastaroko parte hartzaile eta irakasleei.
NUPEk ematen du Sekretariado Gitano Fundazioarekin lankidetzan eta gizarte eskubideen eta Agenda 2030 ministerioaren babesa du. Ez bakarrik udal eta erkidegoko hauteskunde sindikalak ere izaten ari ditugu aurten eta duela gutxi hain zuzen ere asteburu honetan jakin genituen Nafarroako administrazioko hauteskunde sindikaletako emaitzak zein diren eta hor argi eta garbi irabazle bat izan dugu edo behintzat hautagai gehien, delegatu sindikal gehien atera dituen sindikatu bat, LAB, hain zuzen ere, erran dezakegu nolabait ere hauteskunde sindikal hauen garailea Nafarroako administrazioan eta gaur hain zuzen ere, LABeko kide batekin ariko gara honetaz solasean, Oier Osinagarekin zehazki, bera federazioko ardunaren ondoko kidea dugu, LABeko hementxen langilea eta kidea, eta honetaz solasteko ekarri dugu gaurkoan nor dugu pantailaren bertzaldean, beraz, Atxaldeon, Oier, eta mil esker gurean egoteagatik. Arratsaldeon. Oier, lehenik eta behin zorionak ebaitzengatik. Eskerrik asko. Konta iguzu pixkat, nola izan dire emaitza hauek, zer zen jokoan zegoena, zer ziren administrazio hauteskunde hauek, pantu iguzu pixkatola testu inguruan. Bueno, epe trinko urte honetan, hauteskunde sindikaleko epe trinko urte honetan gaudelarik, beti Nafarroa hauteskundeak beti dira, esan dezakegu, egunik potenteena, zeuden gutxi gora bera, 300 delegatu jokoan, eta horietatik 77 irabazi ditugu, eta logikoa den moduan oso kontent jasotako emaitekin. Nafarroako administrazioko hauteskunde hauek, ematen dire, bertze sektore batzuetako hauteskundeak ere bain, erran nahi dut, orain da, erran dezakegu, hauteskunde sindikalen garaia, Oier, edo nolabait ere modu aislatuan egiten dire administraziokoak, hoxe, pixkat mundu sindikalean ez gauden ontzat, argitu duzu pixkat. Pixkat, hauteskunde munduan bezala ez, lau urtetan behin, batzen da guk epe trinkoa deritzoguna, eta hor, izaten dira, normalean herrialde guztitako lekurik gutxienez potenteenak. Adibidez, hain dela hilabete batzuk izan ziren Volkswageneko ere hauteskundeak, eta gutxi gora bera, banan joaten dira, sektore potenteenak, egia da, eragin gehiena industrian daukala, baina, beste sektoretan ere ematen daulako konpresio bat edo hauteskunde pila, da, pizkat eromena, eta hori dira. Administrazioko hauteskunde ziren kasu honetan, Oier, gertatzen dena hemen, administrazioa bera, ulertzen dudik behintzat, ez dela osotasun bat eta bakarra, baizik eta hor barnean sektore haunditz eta ezberdinak daudela, osasun bidea, izaten da, suhiltzaileak, irakasleak, kontu handana bat, hau da, ez da administrazioko hauteskundeak, baizik eta zehazki bakoitzeko sektore bakoitzean, ematen da bozka ulertzen dudan ez, irakaslea baldin bazara, irakasleen borroka sindikal horretan nola baitere. Bai, gutxi gora bera, jendeak pizkatu ulertzeko daude hiru monstruak esaten ditugunak, osasun bidea, hezkuntza eta gero nukleo, eta gero nukleoren inguruan dauden beste hainbat lanleku. Adibidez, ezagunena da, suhiltzaileena hor, Nafarroako Emergentzia Agentzia, hori ezaguna da, pizkat leku edo egoera ezberdina da, Nafarroan egun berean bozkatzen dutela. Adibidez, EAen, hezkuntzan bozkatzen du egun batean, Eusko Jaurlaritza beste egun batean bozkatzen du, eta orain ari gara saiatzen Osakidetzan hauteskundeak egiten, orain dela 10 urte egin gabe daudelako. Nukleoa zer da, Oier? Horrela, pizkat laizter esan da, Nafar gobernuaren langileak, adibidez. Instituto bateko langileak, daude irakasleak eta atezainak. Atezainak izango lirateke nukleoko langileak. Pizkat, simpleki izan da. Nola baitere, hoxen, bertze sektoretan sartzen ez ditugun langile horiek, zuzenean Nafarroko gobernuarenak
direnak. Ez dakit Oier, kontatzen aldi guztun, hortik badituzun, emaitzak pixkate sektore hauetan, jakiteko lab nola ibili den, nola baitere sektore bakoitzeko hauteskundeetan. No, zehaz mehatz, ezin naiz jarri, pues azkenean 20 hauteskunde ere dira, dan pizkat aspergarria egin daiteke, ez? Baina pizkat, bai, pizkan balioan jartzeko da adibidez nukleoko emaitza, lortu ditugula 17 delegatutik 35etik, osea, kriston emaitza, eta adibidez Nafarroako emergentzia agentzian, hau da, subiltzailetan eta 112, hor barruan dagoena, pues gehiengo absolutua lortu dugu, pues 10 delegatutik 17ekin. Osea, pizkat da emaitza oso ona. Honek ekartzen duena Oier gero praktikan zer da? Nolabait ere, parlamentuan bezala, baldin baduzue sindikatu batek gehiengoa, gero hartzen diren erabakietan, hoxen, zuek erraten duzuena nolabait ere, misa, ezta? Hala gertatzen da edo bertze modu batean funtzionatzen? Beti administrazioan daukagun arazoa, guk beti esaten dugu ez dagoela negoziazio kolektiboarekiko espaziorik, ez? Zer gertatzen zaigu guri? Hau da, adibidez jarri dezakegun adibide bat, soldata igoerekin, ez? Guk beti KPIa bermatu nahi dugu, Nafarroako KPIa bermatu nahi dugu, zer gertatzen zaigu, presupuestoetan presupuestoetan legean dagoenez, markatzen denez gure soldaten igoerak, hori legea denez, legean ezin gara sartu, eta askotan administrazioak modu kontsultibo batean gaude gehiago erabakiak hartzeko baino. Bueno, emaitza egundokoak, ez dakit Oier zergatik gertatu ahal izan den hau, pentsatzen dut, konta iguzu, aurreko hauteskundetan ere emaitza onak atera zenituztela, baina oraingoan Oier, oraindik ere hobeak, ezta? Bai, 8 delegatu gehiago ditugu, orain dela 4 urte baino, eta nik uste arrazio ezberdinen artean dago egin den kriston lana, honen atzean dagoen lana. Nik beti adibide bera jartzen dut. Orain oso famatu egin diren egonkortze prozesuekin, nik uste sindikatu honek egin dituela urte batean, nik esango nuke 50, 60 batzar baino gehiago Nafarroa osotik egonkortze lege hori aurkezten eta jendeak zituen zalantzak eta horrela eta dudak konpontzen. Eta hori, horren usta jaso dugu, adibidez. Izango zen beraz arrazoia labeko, ezagit, langilek alde batetik duten kultura militantea, hori arrazoietako bat izaten alda? Ni beti esaten dut, zegoenik izango lab sindikatuan dauden militanterik, Euskal Herriko militanterik onenak direla. Hori nire etxean esaten dut, ez? Baina bai, nik argi daukat, adibidez administrazioko gure jendea, oso fin egiten du lanan, eta oso jende baliagarria da. Eta gero pentsatzen dut, baita ere, Oier irakurri dutan zuen bizkete adierazpenetan, egiten duzuen sindikalgintza ere, konpromiso argi batekoa delako, langileen alde beti, eta erabat, ikuspuntu antikapitalista batetik. Pentsatzen dut, Oier, horrek ere, ekarri dituela emaitza hon hauek? Bai, lab sindikatuaren izaeraren gatik, gehien bat gu beti langile kolektibo osoaren pean gaude, beti beraientzat langile guztientzat lan egiten dugunez, hori somatzen da langile guztiera eremu ezberdinetako langileak bozkatzen gaituela. Adibidez, osasun bidean guk ez gara sindikatu korporatiboak bezala, guk ez daukagu bakarrik sektore batean bozkak, baizik eta langile guztien artean, eta hori somatzen da. Hori Oier, noizbait ere entzun dizuetan zerbait da, labeko kidei. Adibidez, zuek ez duzuen demagun erabat begi honez, ez, ikusten sektore batean bakarrik nolabait ere antolatzen den sindikatu bat, ez? Zuen ustez nolabait ere sindikatu batek parte hartu behar du laneko sektore guztietan, ez? Aipatzen zenuen osasunarena, hezkuntzarena izan daiteke bertze adibide bat, ez? Ez duzu erabat ongi ikusten zuek, nolabait ere sektore batek izatea bere sindikatu propioa. Azkenean hori da, kultura militante eta kultura sindikalaren erantzule. Azkenean, guk ikusten duguna da, bakarrik sektore batean lan egiten baduzu, hor beste sektoren kontra egon aldira kriston talkak, osasun bidean gertatu den bezala, eta azkenean guk funtzio publikoko langilea garenez, hori azken finean ere gizartearen kontra ere da. Azkenean,
interes partikularra jartzen dira kolektiboaren ez bakarrik langiletan, baizik eta gizartearen gainetikan. Eta hori oso arriskutsua da, eta azken finean oso txarra da ere. Ikusi den bezala hain zuzen ere, osasungintzan, ez da, Oier? Hor egon dire nahiko iskanbila eta istilu, hain zuzen ere, mediku sindikatuak ekarri duelako medikuen, ez? Soldata igoera, baina badirudi hori egin duela bertze arazoen gainetik, ez? Nolabaitera horrek ez du konpontzen, osasungintzaren arazoa. Hori zen adibide bat, ez? Korporatibismoaren arrisku hoiena. Bai, hor gainera justo kasu horretan agerian gelditzen da, lehen komentatutako da, adibidez, soldaten igoera, guri esaten digute beti olako igoerak ezin dira egin, hori igoera orokor bat izan dela, hori Nafar gobernuaren papera oso txarra izan da, eta bestalde batetik, esklusibitatearen asuntoa, hori zerbitzu publikoen eta osasungintza publikoaren kontrako eraso zuzena zen, eta hori oraingoz gelditu dugu. Oier, akitzen joateko, 77 delegatu, zer egingo du labek 77 delegatu horiekin, Nafarroko administrazioa eta horko langileen baldintzak hobetzeko? Bueno, pues lehenengo jarriko gara berriz ere lanean, berriz martxan, eta badaude momentu honetan eztabaida batzuk ja mahai gainean jarrita, eta badaude ere baita ere akordio batzuk bete behar direnak, osasun bidean sinatu genuen akordio bat, akordio hori bete behar da, eta adibidez, ja bada garaia, Nafar langile publikoen estatutoari aurre egiteko, hau zaharkituta gelditu zaigu, 1982 urtekoa da, aldaketa batzuk egin dira, baina hori ere da, guretzako funtsezkoa, estatuto hori moldatu behar da, langileen baldintzak hobetzeko. Hortzen egingo duzuen lana. Ez dakit Oier momentu honetan gainerako sindikatuekin harremana zer moduzkoa den, ez dakit, pentsatzen du sektore, ez, joan beharko litzatekeela, baina, ez dakit, ikusten duzu, badela lankidetzarako aukera, edo errango genuke orain sindikatuaren, sindikalgintzaren mundua nahiko, nola erran, konfrontazioan eta, ez dakit, pixkaz fragmentatua dagoela, ez dakit nola ikusten duzuzuko ja. Bueno, bai sindikatu korporatiboekin bai arazoak ditugula, berriz ere osasun bideako adibidea garbia da, hor erlaziorik iaia ez daude, baina gero mai orokorrean gauden sindikatuekin, hau da, klase sindikatuekin, hor, horak nahiko normalizatuak daude, eta adibidez, martxoan greba egun bat burutu genuen guztio batera. Hortzen, laben emaitza honak, gaur hemen izpide genituenak, administrazioan, eta ikusiko dugu, zelan egiten duten. Printzipioz, egin duen lanak emaitza hobeak eman diote, erraten genuen ez, hobera joan direlako, garaile argiak kasu honetan, batez ere gainera, hortzen azpi sektore horietako batzuetan, eta gaurkoan honen inguruan solasteko, Oier Goxinaga izan dugu, federazioko arduradunaren ondokoa, labeko, langilea militantea eta kidea, gaurkoa gurean solasten, Oier, mila esker dit, gure deia hau hartzeagatik. Zuei. Haietu gara, gaurkoan baitere magazinaren bukaerara, hausen, gaurkoan eskaintzeko genuena, bi elkarrizketa horiek, bertze eduki horiek, eta bihar hemen izan gaituzue, asteazkenarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.